Azken komentatu, jartzen udalak etxebizitza politika integrala bultzatzea duela helburu eta lehentasun, batezeko dutan aurkita herriko gazteek etxebizitza lortzeko dituzten zailtasunak. Gure iritziz ongi definitu behar da herri bateko etxebizitza politika ez gertatzeko jartzunen eta beste herri batzuetan gertatzen nahi dien astakeriak, etxebizitza asko ireiki eta utzi gehatzia edo urbanizazio lanak bukatu gabe gelditzea. Datozen urteetan, behintzat gure eradiei begira eta aurrako ere bai, Oiartzunerako gara planteatzen duen etxebizitza politika ardatz ezberdinak izango ditu. Eta etxebizitza eskuratzea alde neurrian herritarrei errazteko asmo hori izango da gure helburua. Hortako bultzatu nahi duguna da alokairu soziala, etxebizitza babestuak, etxe hutsak alokairuan merkaturatzea, etxebizitza handien zatiketak edo kooperatibak bultzatzea. Gaurko egitasmoa ondesku hortan ulertu nahi dugu, hau da, Oiartzungo udalak herritarrei duten etxebizitza eskubidea bermatzeko urrats bat gehiago bezala. Hala ere, gaur hau ez da hemen bukatzen, eta zuek jakinean gaineoteko, jada Oiartzungo hutsik dauden etxebizitzen azterketa bat egiten nahi da, eta horiek merkaturatzeko moduak aztertzen egea. Beste alde batetik, alokairu sozialen inguruko azterketa bat egiten egea beste instituzio publiko batzuekin elkarlanean. Hortaz gain, etxebizitza handia zatitzeko ordenantza martxan jarri dugu, eta horren barruan nahiko genuke sartu nahiko genuke gaurko zozketan. Bukatzeko, gogoratu nahi dugu, babestutako etxebizitzaz gain, Holandez kasatutako etxebizitzaren aukera dagoela, eta horretarako etxebizitza bulegoan izena emateko aukera egongo dela. Gehiegi luzatu gabe, maila aurkeztuko dut, zozketako maila zenbera sartzen duten, eta bereziki aurkezten den Maria Agirre, betakagu Ore eta Errenteriko notaria, eta bestaldetik dugu idazkaritzako eta etxebizitza bulegoko lantaldia. Hasi nahi hori pregunta, por favor. ¿Podrías decirlo en castellano? Sí, he hecho una pequeña introducción, luego lo hago en castellano tranquilamente, ¿vale? Horretaz gain, komentatzen nahi dugu, ONG